Zekintza inbardu Kristinanea olatu talkarekin? Asmoa daukaku jartzea Karmengo amakalean denderete urbano bat, jantziak trukatzeko. Eta jantziak, beraiek eramaten dituzte? Bai, jarriko ditugu jantzi batzuk txintzilikatuta, eta gero jendeak alditu beraien etzetik ekarri beraien jantziak, jantzitzukunak, ipintzeko eta trukaketa egitea. Bai, hori da, beste batzuk hartu. Eta gero kolorekin zerbait ez, entzun dut, imazen dutela. Bai, asmoa daukaku kolore iunekin astea beltzekin, edo marroiekin, eta grisakin, eta gero pasatzea, beste kolorekin, eta bukaeran txuriak. Horrela egiten du instalazio bat, artistikoa. Eta gero, bazeuden ere aziekin trukaketa bat, ez? Bai, plaza hondin jarriko leku mai bat, eta handaude hemenko aziak eta hemenko landareak. Eta jendeak aldu landare batzuk edo azi batzuk eraman. Doainik. Eta beste aldetik ondoan jarriko deku beste mai bat, bikarren eskuko tekstilekin. Eta tekstile horiekin brotzeak edo koiareak eginko deku. Eta tailer irekia da.